Eta gaurko azkenengo elkarrizketan literatura kontuak ditugu. Maria Jimenez Goye idazlea daukagu gurekin eta bere eleberriari buruz One izenekoa hitz egingo digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orduan, One novela, eleberria. Bai, novela bat, bai. Bai, eta zer aurkituko dugu bertan? Bueno, novelak bi parte ditu. Badu parte bat gaur egun kokatzen dana, Onjarbin, Irunen eta Bortzirin ere, eta badu parte bat historikoa dana, 19. mendearen hasieran kokatzen dana, eta parte hori Bortzirin kokatuta dago, bai. Bai, barkatu. Bai, eta bueno, gero erran dudan bezala, badu parte historikoa eta atal historikoa gertatzen da 1813 urtean, eta, bueno, kontatzen dena pixkot da, Wellingtonen tropak Bortzirin kokatu zirenean. Bai. Orduan, historikoa, generoa. Bai, historikoa, bai, gehienetan, bai, badu parte bat gaur egungoa, baina gehienetan historikoa, bai. Eta gero beste subgenero ez hor pentsatzen dut. Parte historikoan, eta gaur egungo partean badaude beste gai batzuk, badago misterio pixko bat, eta badago ere amodioa. Bai. Azkenean ere hor badaude bi nortasunez hori hemengoak eta ingelesak, ez? Bai. Eta hortik izenburu exotikoa? Bai, asmatu duzu, hasieran zaila da ulertzea zergaitik jarri diodan izenburu hori, One, inglesez, baina, bueno, asmatu duzu moduan, harremana du pertsonai batzuekin. Eta orduan, bueno, egia esan, ongi ulertzeko izenburuaren esanahia, novela irakurri behar da eta bukatu behar da, baina, bueno, hortik doa. Bai. Eta zen nolako pertsonaiak aurkituko ditugu? Bueno, gaur egungo atalean badugu hemengo emakume bat, nafartarra da gainera, Onjarbin bizi da, baina bera jatorriz nafartarra, eta badugu mutil bat senegaldarra, bai? Eta gero atal historikoan baditugu soldadu batzuk, inglesak, aipatu dudan bezala, eta badago etxalarko neska bat ere, bai. Gero badaude pertsonai gehiago, baina bueno, horiek dira garrantzituenak, bai. Zu hangoa zara, Bortziri... Bai, ni nire burua beti esaten dut, ni naizela Baztan bidasoakoa, bai? Lesakan jaioa, Irunen bizi eta Lekarozen lan egin. Orduan bai hangoa naiz eta han kokatu dut novela, bai. Eta nola bururatu zitzaizun ideia? Bai, banekien independentziaren gerraren garaian soldadu inglesak hor egon zirela, Bortzirin kokatu zirela, 3 hilabete egon ziren Lesakan. Eta, bueno, harrigarria egin zitzaidan enteratu nintzenean, bai, nik uste dut historia hori galdu dela, eta ikertzen joan nintzen, eta poliki esan, hau igual kontatu behar da, ez? Bertako jendeak ere ez daki edo ez zekien, ez? Batzuk bai, baina orokorrean nahiko galduta zegoela eta iruditu zitzaidan zela historia interesantea eta gainera historia maiuskulas idatzita, ez? Wellington hor egon zen Lesakan, bertan 3 hilabetez. Eta hori izan zen lehenbiziko ideia, eta gero bururatu zitzaizkidan pertsonai batzuk, asmatu nituen pertsonai batzuk, historia batzuk, eta hori dena novelan kontatu nun, bai. Eta dena bildu egin duzu 400 horritan? Bai, luzea atera zait, novela. Ni batez ere irakurlea naiz, eta irakurle bezala olako novelak irakurtzen ditut, niri novela luzeak gustatzen zaizkit, eta horrela atera zait ere idazle bezala, ez? Historia luzea gustatzen zaizkit, gustatzen zait sakontzea, ez? Pertsonaietan eta historian, eta nik uste dut horregatik atera zaidala hain luzea. Gainera ez dugu aipatu, baina hau zure lehendabiziko lana da. Bai. Zorionak. Bai, mila esker. Nik beste lanbide bat dut, beste bizitza bat dut, idaztean niretza da, aisialdian egin dudan gauza bat, eta beti pentsatu dut novela bat idatzi nahi nula, baina, kostatu zait, 53 urte ditut, baina bai, idatzi duela lehenbiziko gauza, novela luze bat atera zait, bai, egia da. Eta denbora luze eman duzu ere horretan lanean? Bai. Osotara
lehenengo ideia izan nuenetik argitaratu arte 7 urte pasatu dira. Lehenbiziko 2 urte erabili ditut pentsatzeko bakarrik. Pixkot irudimena aske uzteko, ez? Atal historikoaz pixkot gehiago jakiteko, eta gero, buratu zaizkit pertsonai batzuk, eta, hau gertatu zitzaien, hau, eta azkenean 2 urte pasa ondenan animatu nintzen, eta idazten hasi nintzen. Novela gordinean idazteko 6 hilabete erabili nituen, gutxi gora bera, eta gero beste 4 urte eta erdi erabili ditut zuzentzeko. Zuzenketa oso luzea izan da, baina, nik uste dut behartzula edo, ni horrela idazten dut. Eta asko aldatu egin alda lehendabiziko zirriborro hoietatik zuzendu eta gero gelditu den emaitzara artea ailegatu, ez dakit? Bai, pertsonaien aldetik eta historian aldetik ez. Gordinean idatzi nuna da, argitaratu dudana. Aldatu da, estiloa eta batez ere zuzentasuna, nik egin dudana batez ere izan da garbitzea, ez? Kentzea, soberantzagona, eta bilatzea hitzik zehatzenak kontatzeko kontatu nahi nuna. Baina kostatzen da, orain deskubritu dut, idazlek aipatzen dutenean kostatzen dela, egia da, kostatzen da pila bat. Gelditu aldira, ez dakit, pertsonaiak bidean kendu... Bai, batzuk kendu ditut, baina ez pertsonai nagusiak. Pertsonai nagusiak hasieratik garbi nun zeintzuk izan behar ziren, eta horiek agertzen dira. Desagertu dira sekundario batzuk, baina, igual beste novela bat idatziko dut horiekin, baina, nik uste dut hobeto geratu dela horrela. Emaitzarekin pozik. Bai, inoiz zara pozik gelditzen, behintzat nik uste dut, egon nahitekela zuzentzen novela, ez dakit, beste 7 urte, baina noizbait esan behar dut, onaino. Eta, erabaki nun nahikoa zela, eta hori da, atera dena. Bai, pozik nago, oso pozik, bai. 7 urte? Bai. Eta 7 urte ondoren, ze nolako sentsazioa da hor ikustea fisikoki liburua? Da gozada bat. Betidanik, aipatu dudan bezala, nik beti novela bat idatzi nahi nuen, baina amets bezala daukazu, ez? Eta ikusten duzunean lortu duzula, idatzi duzula, fisikoa baino hori oso importantia da, baina nik nahi nuena zen pozik gelditzea maitzarekin, ez? Eta ikusi nuena, novela bukatu dut, eta novela bat da. Eta familiari eman nian irakurtzeko lagun minei eta rantzia, eta ze polita, gustatzen zaigu, esaten zuko, lortu dut, ez? Da gozada bat, bai. Orduan hori erantzunak jaso egin dituzu dagoeneko? Bai. Irakurri dutenek erraten didate oso gustora irakurri dutela, polita dela, igual batzuntzat ez da hain polita izan, baina horiek ez didate deus esan. Jaso ditudan kritikak guain arte onak izan dira, ez? Jendeak gustora irakurri dula. Eta zuretzat, zu behintzat, asetuta gelditu zera, beti hobetzeko hori daukagu buruan, baina... Eta behin, hau jarraipena aldu edo hasiera batetan pentsatuta dago hor bukatzen da istorioa? Novela hau bukatzen da hori garbi dut. Erran behar dut ere, bukaerarekin eztabaidak egon direla eta batzuk eskatu didatela jarraitzea, baina nik garbi dut novela hau bukatzen dela puntu hortan. Nire idazteko grina jarraitzen du eta jarraituko dut idazten hori baina beste novela batzuk. Eta betidanik gustatu zaizu idaztea? Betidanik, niri gustatzen zaidana, ikaragarri, gehien gustatzen zaidana da irakurtzea. Ni batez ere irakurlea naiz, idazlea baino. Eta, irakurle izan da, nik uste dut irakurle asko gertatzen zaigula hori, azkenean fantasiaren munduan sartuta zaude eta azkenean zuri historia bururatzen zaizkizu, ez? Orduan, nik lotzen dut beti nire idazteko gogua, nire irakurle zaletasunarekin, bai. Orduan, betidanik bai, pentsatu dut novela bat idatzi nahi nula. Nik ere historia bat kontatu nahi nula. Denbora kostatu zait, bizitza beste lanbide bat dudalako eta bizitza olakoa dalako, baina beti pentsatu dut idatzi nahi nula eta azkenean lortu dut. Orduan, ailegatu zenean ideia hori zure burura izan zen, hau nire aukera, hau da bilatzen nengoen, ez dakit, bultzada hori? Ze zaila den hori.
orain prozesu horretan nagolako eta badakiz ez zaila den. Nik ez dakit hori ona den edo txarra den, baina ideia asko ditut. Eta nik uste dut irudimena handia dudala. Eta pertsonaia asko buruan eta historia asko buruan, ez? Haziak, nolabait, ez? Ze momentuan olako hazi batek hartzen du ja nortasuna, historia oso bat izateko? Pues lehenbiziko nobelarekin ikusten duzu, ez? Pues ja adineko emakume bat nintzenean lortu dut. Eta orain bigarrenarekin banitun hazi ezberdin batzuk, 3-4, eta azkenean batak hartu du indar gehiago, ez? Takin nola azaldu, baina niri horrela gertatzen zait. Baditut historia pila eta batean momentu zehatz batean batak hartzen du pisu gehiago eta jazta. Orduan, bigarren liburu batetan lanean zaude. Bai. Baina, hasi berria eta lehen kontatu den bezala 7 urte kostatu zait bestea idaztea. Espero dut pixkot gutxiago kostatzea, baina kostatuko zait, bai. Baina orduan, inspirazioa ailegatzen da edo bilatu behar da? Niri inspirazioa ailegatzen zait. Lehen aipatu den bezala, niri pertsonajeak agertzen zaizkit, historiak. Horrekin ez dut arazorik. Ideia asko ditut eta nik uste ez dudala bizitza nahikoa kontatzeko bururatu zaizkiden historia guztiak. Niretzat zaila dena da hori ongi kontatzea idatziz. Hemen buruan oso garbi dut, oso polita da, baina gero idatzi behar da. Eta niri kostatzen zaidana hori da. Eta nola deskribatuko zenuke zure idazteko estiloa? Ze zaila den galdera hori. Nik uste bestek erran behar dutela. Nik badakit zer lortu nahi dudan, niri gustatzen zaizkit pertsonaiak ongi lantzea edo nortasuna aukitzea, ez? Planoak ez izatea, ez? Hori gustatzen zait, batez ere irakurle bezala. Saiatu naiz hori egiten, ez daki lortu dudan bestek erran behar didate. Oain arte erran didatena da, oso harien irakurtzen dela, engantzatzen dula, 200 piko horri ditu, ez dakit aipatu da, baina 200 piko horri ditu nobelak, eta naiz eta luzea izan, jendeak harien irakurri du eta gustora irakurri dula erran didate. Orduan, uste lortu dudala, zerbait harina idaztea, harinak ez du esan nahi gero sakontasuna ez duen igaia, baina erraz irakurtzen dela, horrekin pozik nago. Eta beti esaten dena azkenean norberaren bizitzan edo benetazko pertsonetan inspiratzen direla idazleek, ze zure kasuan, ze... Pertsonai guztiak ni dira, ni naiz. Nire burutik atera dira, bai. Pertsonai batzuen puntuak, sentimenduak, eta ideiak nireak dira, guztienak ez. Igual pertsona batek badu nire ikuspuntu bat, beste batek badu beste bat, eta kontrakoak ere. Hau da, nire ustez, ez da nire estiloa. Ez dut nire bizitza kontatu, eta ez nire nobelan ez da agertzen pertsonaje bat ni. Hori garbi ezetz. Egia da, pertsonai batek igual aipatzen du nobelan nik pentsatzen dudan gauza bat, baina baita, igual pertsonaje berberak aipatzen du justu kontrakoa, beste momentun batean, orduan, ez da bat ere autobiografikoa, ez, bat ere ez. Normala izango dela, azkenean idazten baldin baduzu da, zuk daukazun ezagupenekin, ez, eta... Hori bai, nire gauza batzuk agertzea hori ebita ezina da, zuk aipatu duzun bezala, ez? Baina egia da, badaudela idazlek oso autobiografikoak direnak, ez da nire helburua izan. Nire helburua izan da historia bat kontatzea. Baina ez nire bizitza, ez, hortarako beste gauza bat idatziko nuke. Eta hor ere sartzen da sorkuntza edo imaginazioa, ez? Bai. Besteen lekuan jartzea edo ez dakit. Hori bai gustatzen zaidala. Besteen lekuan jartzea, pentsatzea egoera bat, eta ulertzea, ez, pertsonajeak, ez? Igual nik ez nuke hori ginen, baina pentsatzen du, pertsonaje honek egin du hau, zergaitik, zer sentitu du, zer pentsatu du, hori da niri gustatzen zaidana. Beste pertsona baten lekuan jartzea, naiz eta pentsatuz ni egoera hortan igual beste gauza bat egingo nukela, ez? Hori bai saiatu naizela egiten, ez dakit lortu dudan. Eta beti irakurlea izan zarela esan duzu, ze motatako liburuak gustatzen zaizkizu? Batez ere novela eta saiakera. Gehienetan novela, saiakera ere gustatzen zait. Ipuina gutxigo, olerkia gutxigo. Batez ere novelak, eta novelak zenbat eta luzeagoak orduan eta hobeto, hori da nire gustokoa dena.
Gero, denetatik. Nik nire nobelaren hasieran aipatzen dut, eta da hori bai egia dela, literatura niretza dela askatasunaren mundua. Eta ni irakurle bezala aske sentitzen naiz, eta orduan denetatik irakurtzen dut, ez dut mugarik. Hau da, irakur dezaket literatura unibertsaleko Tolstoi, ikaragarri gustatzen zait, gehien gustatzen zaidan idazlea da Tolstoi. Bale, baina irakurri behar badut azken bestseller irakurle zutzuk esaten dutena harina dela, irakurtzen dut eta disfrutatzen dut ere bai, ni denetatik ez dut mugarik batzen. Eta kasu honetan gaia erabaki zenuenean, Bai. Al zegoen lehen aurretik beste eleberriak honen ingurukoan, ez dakit, honen inguruan? Gai horren inguruan, independentzia gerraren inguruan, bai, noski, asko daude, aipatu dut Tolstoi, Tolstoik badu Gerraipaz, eta kokatua da, osea, Napoleonen garaikoa da, eta, garai bera da, baina, Rusian gertatzen dana. Novela pila daude, baina zehazki gure zona aldean nik esango nuke ezetz. Dena ez dut ezagutzen, nik esango nuke gai hau ez dela ukitu. Eta harrigarria da, benetan historia mundiala da, hemendik pasatu dana, Nafarroa osotik pasatu ziren, ni zentratu naiz Bortzirin batez ere, baina hemendikan ere pasatu ziren eta egon ziren tropak. Eta nik uste gutxi kontatu dela. Mugan bizi gera, eta mugan bizitzeak suposatzen du historia pila gertatu direla, historia handiak, Bai. Nik uste dut kontatzeko, mila gauza daudela. Bai, leku estrategikoa, ez da? Nei ikaragarri gustatzen zait, literarioki nik uste dut dela lujo bat bizi garen lekua, ez mugan, kokatuta gaude, orduan, denetatik dugu. Eta liburu hau prestatzeko orduan ikerketa lan handia suposatu egin aldu? Bai, egin dut. Hori da gutxien kostatu zaidan, niri batez ere asmatzea gustatzen zait, baina egin behar nun, eta ikertu dut, ikertu dut. Badaude gauzak, idatzita. Eta zerbait harritu zizun, ez dakit? Hombre, lehenbiziko gauza harritu ninduna, eta hortik hasi nintzen, esan, nola da posible, lesakan egotea 3 hilabete Wellington eta bere tropa guztiak 10.000 soldadu, eta 200 urte pasa ondoren, inork ez gogoratzea, edo ez eukitzea hola herrietan bertan aztarna batzuk, ez? Badaude, baina oso gutxi. Beran aipatu du, badagola San Miguel Zubian, badagor oroitzeko monumentu bat, bataila baten oroimena, baina gauza oso gutxi daude. Eta, hori da, harrigarria da nire ustez. Ez jakitea, eta nik uste kontatu behartzela. Eta bigarren liburuari dagokionez, aurreratu daiteke historikoa da ere, edo agian ez duzuna? Historikoa da ere, jarraituko du bi parte izan ukitzen, bat gaur egungoa eta historikoa, eta atal historikoa Irunen kokatu dut gehiago, baina Nafarroan ere gertatuko da, pixko gorago joan naiz. Eta, ez da zehazki garai hori, baina bai kontatuko dut 3. Gerra Karlistaren kontatuko ditu pasadizo batzuk. Gauza interesgarriak ere, horren ezin dut esan, deskubritu ditudanak, eta esan, eta nik hau ez nekien, eta nik uste orokorrean jendeak hau ez duela ezagutzen, ez? Eta, ikertzen nahi naiz bain. Interesgarria da gainera, askotan esaten dela, 2 gerra izan zirela, eta ez 3, hor da ere dagoela eztabaida karlistaldiekin. Nik 3. kontatuko dut, 2. konsidera daitekena. Bai. 1873ko pasadizo batzuk kontatuko ditut. Eta gero, novela berez kokatua dago 1885 urtean, Irunen bertan. Euskeraz? Gaztelaniaz. Gaztelaniaz, bai. Aurrekoan ze hizkuntzak, baina ingelesa ere adibidez ageri alda edo euskera edo... Euskara agertzen da gutxi, baina agertzen da, baina novela gaztelaniaz idatzi dut, bai. Momentuz gaztelaniaz idazten ari naiz. Aurrerantzean euskeraz idatziko du, baina momentuz gaztelaniaz, bai. Eta hori, orduan, momentuz uan kaleratuta dago, eta nun aurkitu dezakegu? Badut liburu denda gutxitan,
baina, bueno, norbaitek nahi baldin badu, berako 2 liburu dendetan, Igon eta Irene, eta Elizondoko Nafar Presen. Baina horretaz aparte aurki daiteke Amazonen, bai e-booken, baita paperean ere. Ez dugu aipatu, baina lehendabiziko obra izan da, ze gero argitaletxera bidaltzerakoan eta momentu hori, ze nola... Bai, hori ez dugu aipatu, novela autopublikatu dut, Amazonen autopublikatu dut. Ez dut argitaletxetara bidali. Erabaki nun, ez bidaltzea oso zaila ikusten nulako kasu egitea, errealitatea arrango dut, ez? Badakit gaur egun jende askok idazten dula, agitz ongi iruditzen zait, batzuk ez dute ongi hartzen, ikuste dut zenbat jende gehiago idazten bandu ordun eta hobeto irakurleentzat, ez? Eta baina, bueno, alde txarra da, imposible dela dena argitaratzea, eta argitaletxek ere, muga jarri behar dituzte, ez? Eta nik zaila ikusten nun. Eta kontatu den bezala, 7 urte egon naiz, novela idazteko argitaratu nahi nun. Nire helburua ez da... Nire helburua zen liburu bat idaztea, argitaratzea eta, bueno, irakurlei aurkeztea, baina, bueno, sin más, ez? Badut beste lanbide bat eta punto. Orduan, erabaki nun Amazonen bitartez egitea oso erretza da, oso arina, eta orduan, bueno, aukera ona ematen digu. Bigarrenarekin, orain ja lasaiago nagonez, ja bat argitaratu denez, igual bigarrenarekin hasiko naiz argitaletxetara bialtzen. Batek daki, zaila da, badaki zaila dela, baina, bueno, saiatuko naiz. Baina momentuz horrela egin dut. Bestseller asko daude horrela argitaratu egin direnak? Bai, Amazonen, badakit. A ber, nik uste dut, momentu honetan ja bideo hori nahiko itxita dagoela. Nik uste dut Amazonetik bestseller batzuk atera ziren hasieran, jende gutxi, auto-argitaratzen zulako gaur egun da pasada bat, zenba jende argitaratzen dugun ordun hor ere, badago asko eta zaila da hortik despuntatzea, ez? Baina, bueno, nire asmoa erran dut, nik ja bete dut nahi nuna. Oain zenbat eta irakurle gehiago lortu, ordun eta hobeto, noski. Baina, bueno, nahi dudana da, irakurtzen dutenek disfrutatzea. Disfrutatzen baute 10 pertsonek, 10 pertsonek, 1 pertsonek, 1 pertsonek. Jazta, lortu dut nahi nuna. Baina nahiko itxura ona, bueno, niri iruditzen zait, oso interesgarria. A ber, irakurri dutenek erraten didate, batzuei ikaragarri gustatu zaien, baina nik esango dut, hori erran didate. Animatu, badago aukera bat, aprobetxatuko dut eta errango dut, Amazonen posible da deskargatzea doainik 110, liburuaren 110, e-booken, probatzea, irakurtzea 110 hori, eta hor, más o menos ikusten da, interesa duzun edo ez, aukera hori ona da ere, bai. Eta ez ezaguna den historioa gainera. Bai, gero, badu amodio historia bat, ni oso romantika naiz, eta jendeari ere gustatu zaio, nik uste dut. Bai, eta, gero, aipatu behar dudan hauain, igual ez da politikamente inkorrekto, baina aipatuko dut. Erran behar dut, idatzi nuenean, pentsatu nuen igual, emakumei gustatuko zitzaiela gehiago. Amodioa dagoelako ere bai. Baina erran behar dut, irakurri duten gizonek erran didate oso gustora irakurri dutela eta engantzatu direla, asko, Espero ez nun jendea erran dit, gerra dago ere bai, eta nik uste dut nahiko gai ezberdinak daudela eta lortzen dela pixko jendea engantzatzea. Bai, eta aparta maitasuna guztiek bizitzen dute, gizonek eta emakumeek, orduan... Ados nago, baina badakizu aurreiritzi asko daudela, Eta badago jendea esaten du, emakume bat, amodioa, hau ez da niretzat. Probatu. Igual... Hor daukagu aukera bikaina. Bai. Mila esker, Maria, etortzeagatik. Mila esker zuei. Benetan, eskertzen dizuet pila bat aukera hori emateagatik. Eta gu zuri egindako lana. Bale, mila esker. Hurrengora arte.